Hondakinak atez ate jasoko dituen Gipuzkoako 9. herria izango da Lezo. Udalak atzo jakinarazi zuenez, hilaren 29an hasiko dira bilketa sistema berria erabiltzen. Honela, atez atekoa egiteko beharrezkoa diren materialen banaketa etzi hasiko dute. Baldeak, errafiazko poltsak, hondakinak ondo bereizteko gida eta beste hainbat tresna banatuko dizkie udalak herritarrei. Kulturaretoan jaso ahal izango dira apirilaren 23 arte. Atezateko bilketaren ezarpena dela eta azken asteetan liskarrak izan dira Lezon. Herritar batzuek ontziak usteko zintzilikarioak kendu eta apurtu zituzten. Eraso horiek gogor salatu zituen Lezoko udalak bandalismo ekintza horiek onartezintzat jo zituen eta atezateko bilketa ezartzeko konpromisoarekin jarraituko zuela berretsi zuen. Gainera, salatu zuen zinegotzi eta langilei mehatxu eta irainak egin zizkietela. Bestalde, Marian Beitialarrangoitia sortuko kideak EAJari leporatu zion gertatutakoa. Hondakinen kudeaketari buruzko eztabaidan gatazka bilatzaren alde egitea egotzi zien jeltzaleei eta horrek halako erasoak gertatzea ekartzen duela argudiatu zuen. Gainera, ertzaintzak ez dituela eraso egileak identifikatu nahi izan salatu zuen. Ertzaintzak ordea ukatu egin zuen hori eta adierazi zuen udal ordenantza baten kontrako erasoa izan da udaltzainei zegokiela identifikazioa eta ikerketa hastea. Azkenean, Lezoko udalak dosierra zabaldu zien ustez erasoak egiten aritu ziren 3 herritarrei. Bestalde, Lezo Garbia plataformak desobedientzia zibileko ekintzetara deitu du, baina espresuki baztertu ditu sabotaje ekintzak. Hala eta guztiz ere, eta desadostasun eta liskar horiek guztiak alde batera utzita, Ainhoa Zabalo Lezoko alkatea pozik agertu da egingo duten urratsarengatik eta laster birziklatze datu eredugarriak aurkezteko moduan izateko itxaropena azaldu du.